Ipinduko izien, zidotan txukatik eta hor jarri dut iguala. Oso gi, ke buena. Ni ere txomo naiz, bai, umek zatzeko da. Eta irakurri ingo dut, gero xegoa, ez? Ja, zeitu, Ongi etorri guztiok, ospakizun berezi honetan. Gaur egun garrantzitsua da, gure parrokia eta familiaren zein neska mutilek lehenengo jaunastea hartuko dute. Goazen gure bihotzak prestatzen, beraien alde aurkiza egin eta abestu alaitasun handiz festa handi hau ospatzeko. Ikusi ditu abitzeak eta orduan. Igual dena zazten dien bai. Ongi etorri guztioi, ospakizun berezia honetan. Gaur egun garrantzitsua da gure parrokia eta familiaren zein neska mutilek lehenengo jaunastea hartuko dute. Goazen gure bihotza prestatzen, beraien alde aurkiza eginetan abestuz alaitasun handiz festa handi hau ospatzeko.
Zenideek zintzo irauten zuten apostoluen irakaspenak. Entzuten eta elkarte bizitzan ogia zatitzen eta bakoitzean. Jende guztia itzulturik zegoan apostoluen egiten zuten lainbeste midari eta ezaugarriekin. Sinesten du guztiak beltasunen bizi ziren eta dena denentzat zeukaten, beren lur eta ondasunak, saldu eta guztien artean banatzen zuten. Dirua bakoitzaren beharrari zegokienez. Eguneko bildu ziren elkarrekin, tenplan eta etxeetan, zatitzen zuten ogia otordu bat hortzik eta bihotz txaloz eginez. Jainkoa goresten zuten eta herri osoak begionez ikusten zituen, eta jaunak egunetik egunera biltzen zituen elkartera, zapatzen zirenak. Jaunak esana, jauna zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zion jendeari, ni naiz zerutik jaitsieraren ogi bizia, ogi hontatik jaten duena betiko biziko da. Eta nik emango dudan ogia nire haragia da, mundua bizi dadin emana. Juduak eztabaidan ari ziren beren artean, nola eman den zaiguke honek bere haragia jaten. Jesusek esan zien, egiaz diozuet, gizonaren semearen haragia jaten eta haren nola edaten ez baduzue, ez duzue bizirik izango zuengan. Nire haragia jaten eta nire ogola edaten duenak betiko bizia du, eta nik iztuko dutura azken egunean. Zeren nire haragia egiazko janaria baita, eta nire ogola egiazko edaria. Nire haragia jaten eta nire ogola edaten duena nigan dago eta ni harengan. Biziaren aitak bialin hau, eta ni aitari esker bizi naiz. Era berean, ni jaten duena niri esker biziko da. Hau da, zerutik jaitsi den ogia. Ez da, zuen gurasoek jan zutela bezalakoa. Haiek hil egin baiziren. Ogi hontatik jaten duena betiko biziko da. Jaunak esana. Markel eta Anea eta Naia, Joki, Luzero eta Unai, Zorio, egun oso bonita da, oso egun importantea, etxatu da gezuen, bizitzan egoten direla, bako gutxi batzuk, seinalatu, gero beti gogoan izango ditugunak, gure gertukoenak, ahal izan dutenak segur asko, hemen egon dirazuekin, eta hori oso gauza ederra. Eta ederra da batez ere, nik esango duke, guk sinismen handi bat ontako bat. Jesusek egin digun opari handi bat. Eta etxeko esker, txiki da, bataiak hartu zen. Bataiakoak izan duzinean. Eta bataiakoak izatean, nola bakie, alde batetik, Elizaren parteile, bilakatu zinaten, zuen bihotzean, fedearen azia hartu zuten, eta ordutxe hasi zan Jesusekiko zuen amistadea, zuen adiskidetasuna. Oainikan zuek ohartu gabe, oainikan txikiak zinetela, ohartzen ez zinetela, lagun handi bat, Jesus, sekula utxekingo ez dizuena. Eta gaurkoan, aurrera pauso handi bat egin behar zuen amistadea.
Orain arte, 3 urtez katekesi egon zeate, nekarekin eta Jesus hobeki ezagutzen. Benetako adiskideak ezinbestekoa da ezagutzea, elkar ezagutzea. Pertsona bat ez badegu ezagutzen, ezin bere adiskide izan behar bezala. Gero, akaso, sorpresa hartuko bai dugu. Horregatik, baita ere Jesus maitatzeko eta bere adiskide izateko ezinbestekoa da ezagutu bezala. Nor izan zen, non jaio zen, non bizitu zen, zer gauzak egin zituen, zer erakutsi ziren Jesusek, eta gauza guztien artean badago bat dira, eman ziren oparirik haundiena. Eta pertsona batek, gauza asko, opari bat baino gehiago izango dituz. Segur asko, seguru nago baiaz, opari bat baino gehiago izango dituz. Eta pertsona batek opari bat egiten digunean, nahi izaten du guk opari hori estimatzea, erabiltzea, bakarren batek, erregalatzen egin zuen, esan pakin batzu, gero poza hartuko du, ikusten bezala patinetan zertzatela, edo bopa jemendi, edo jertxe hori jantzita, edo besterako, edo PlayStation bat izango dena erregalatzen zuen, gustatuko zailo pertsona hori, gero ikustea, bogasen izaratela, FIFA izango den kontu. Ordu pertsona bateko opari bat egiten duenean, nahi du guk aprobetxan izango da opari hori estimatu izango da. Eta Jesusek, hil aurretik, utzi nahi izan zigun bere bihotzeko oparirik haundiena. Eta zein izan zen, Eukaristia, komunioa, bera gelditu zen gurekin betiko. Horregatik dut, estimatu izango da oparia. Berak egin nahi izango du oparirik haundiena dira. Eta estimatzea da, etortzea, komunio hartzea, eta komunio hartzen duzuten handiko, ez bakarrik hau, baizik eta segitzea amistade hori. Gaurkoan, lortu duzue, egokatu zeratea, helburua batera. Lehenengoak izartuko duzue, Jesusen gorputza, baina ez da hor bukatzen lasterketa. Gero, sekin duzue, aurrera, hau da baita ere, abia puntua hemendik aurrera, zuen Jesusekiko harremanak aldatuko da, sakonagoa izango da. Eta horregatik Jesusek estimatu dezazuela, eta etortzea komunio hartzera, eta komunio izan duzuen bakoitzean, atzokoan esan duzuen zela, berekin sola salbutxo bat enkitzea. Aurrera, eskerrak emanez. Zenbat gauz, eman dizkigun Jesusek, zenbat gauz dauzkagun, eta eskar honekoak izan behar daukagu. Bigarrenik, barkazioa eskatuz, beti ez degulako dena ondi egiten. Baina badakigu Jesusek beti barkatzeko desioa dira. Eta hirugarrenik gauza onak eskatzen. Gero Jesusek hitz egingo duzue, bere zuen bihotzen daukuzuen baina ez gaur bakarrik, baizik eta hemendik aurrera komunio hartzen duzuten dio. Eta hitz egin zuen berarekin begiak itxita. En este día de la primera comunión que van a recibir estos 6 jóvenes, lo más importante que quería yo señalar era el hecho de la importancia que tiene agradecer lo que nos dan, agradecer cuando una persona nos quiere ayudar, agradecer cuando alguien nos quiere dar un regalo. Y la comunión, la Eucaristía, es el mayor regalo que nos quiso dejar Jesús justo antes de morir. Cuando una persona ya se va a despedir, va a dejar el mundo y del profundo del corazón quiere dejar un regalo, algo, nos damos cuenta que es lo que más vale, lo más preciado que tiene. Y la Eucaristía es eso. Hoy será, zorionak beraz gaztek, seituko dugu, orain eskariak egin behar dituztuenak etorri, eta gure ospakizunari seituko dugu. Gracias.
Ya está.
egin ezagun goitu. Zeruko mailan barnean egin ezagun santu jaunak